Arabako Galarreta herria da Aizkorri mendikatearen magalean aguraindik 9 kilometrora. Baina irudi honetan herriko eraikinik esanguratsuena falta da, kanpandorrea. Bere lekuan hauxe dago, harri multzo handi bat. Atzo gauean erori zen eta herrian ia inoretzen konturatu. Tenemos tristeza, angustia y mucha rabia. Aurelio Sáez de Bikuña Galarretako alkatea lur jota dago. Aspalditik salatu zuten eliza oso egoera txarrean zegoela, edozein momentutan erori zitekeela, baina jabeak, Arabako aldundiak, ez zuen neurririk hartu. Alkateak oso argi dauka hemendik ez dutela harri bat bera ere eramango. Ni una sola piedra. Ni una sola piedra se va a mover de aquí. Galarretako eliza ez da nolanahikoa, alde batean errenazimendu garaian egindako atea dauka, eta alboan gotiko garaikoa. Eroritako dorrea berriz 17. mendekoa da. Ondare benetan aipagarria. El nombre mismo, Galarreta, es el sitio de la calzada, ¿no? Fernando Sánchez Aranaz historialariak azaldu digu Galarretatik Doneiakue bidearen adar bat pasatzen zela, eta horregatik zela herri garrantzitsua. El camino se llamaba de las postas al reino de Francia, eran los correos que iban de la corte de España a la de Francia. Bi kanpaiak duela 500 urte egindakoa garaje batean gorde dituzte. Elizarekin zer gertatuko den ez dakite, ez udalak, ez aldundiak, baina badaezpada ere gorde egin nahi dituzte.